Play. ¿Qué pasa, guapo? Epa! Grabatzen gaude. Beste behin. Grabatzen gaude. Grabatzen gaude. Bueltita? Bueltita. Mandi jogu aste bat podcastari. Bai. Bestela Jende gobiatzen gara. saturatzeko, ez da. Bueno. Bueno, Es que gu, bestela, zer, jendea. gobiatzen gara. Claro, Gobiatzen gara bastante. claro. Ez baina normala da. Bueno, azkenean aurreko astean, kontuengatik, ezta? Erabaki genuen deskantzatzea pixkat, Erabaki genuen. Inauterien ostean, Eta deskantzatu dugu. deskantzatu dugu. Torri gara potentzen. Energia askorekin, Gainera guzkiarekin, tio, ze ondo. Udaberria heldu da, Ega, eskerrak esatu duten inauteriak direla, udaberria azten den momentua, edo udaberria ditzeko, eta deitu dute, que ya venía a tocar. Kontuatu zinen atzo tabernan egon ginean maiak zaudela hori, Ez? polenagatik, ez? Zara, barruan egon ginelako. Ez nintzen Ez, konturatu. baina Bai, Lion. hostia, orain zatuzula, bai. Partida ikusten. Bai. Zegon ginen, rugby partida ikusten. Eta trivialera joazten. Eta trivialera erazten. Eta? Trivialera irabazten, Laro, gaita sortzeko trivial bat irabaztea ez baldin bada Ya te digo. karrera bat ateratzea bestekoa, no sé yo, que es. Ya te digo. Txorra aire. Oso ondo, baina, bueno, igande polita. Energia gartzeko, eguraldi ona, tal. Errike torrela gatoz. Gaur zeiatzen garen aurten egiten, denboraldi honetan ere bai egiten, Maider Ramirezen programaren antzeko bat. Bai, de Ramirezarekin ere. Hemen txilautean, txilautean izan zela. Eusietako betaurrekoekin. Buah, increíble. Arlortzen dugun. Ba hori, Aitortxu, ez da. zaila da galdetzea bata besteari, zeran pasatu dituen azkenengo bi asteak, denbora gehi pasatzu gulako elkarrekin. Baina, ze moduz azkenengo bi asteak. Jo nutzi behar dugu gure erlazioa, ez da zugatik, negatik da. Denbora behar dut, espazioa behar dut. Ez, ondo. Ondo, inauteritan ondo. Mozortu ginen mekanikariz, Mekanikariz. ez edozein mekanikari, Ez edozein mekaniko. guazemankeko mekanikari autopatxi. Autopatxi. Oso ondo. Inork ez zuen harrapatu mozorra, Ez. edortak. Edortak. Eta jartzen genuen, oza, bagenukan bizkarrean. Bagenukan. Baina gu pozik, Bai. Egun kompletitoa. Bai. Esto neurita. Vaya, mierda eria, oza. Bai. Oza, mintu nagon zen, laudion. Baina, hostia. Goratzen dute ustairekin, bukatu zela gure txosnako turnoa, eta esan genuen, bueno, baina, jarretuko dugu hemen. Eta bi pertsona nahi duten aina betu txosnatuko turnoa da, zerbait egiten ari delako txosna turnoa. Eta hori. Atzo, ez, eren egun berrogei minutu roken, Durangon. Turroken, bai. Egun erdi alkarrekin, beste erdia galdu nintzelako. Bueno, ni ere, Bai. ni seguramente empanada jaten. Guazen, egun zinen demora guztian padariakoekin? Ez, behiratu dut. Guztian ez. Vale. Zein izan den pertsona randomena egun zinen berarekin? Ufa, Ondarruko... Ondarruko, claro. Ni neraman denaren kamiseta bat, Bai. eta jo nintzen, pues, txis egitera. Mhm. Ez komunetara baizik eta rollo erreka pasatzen eta. Bai. Eta batean Ondarruko hiru tipo. Denako kamiseta eta gizer, Ondarrutarrez hitz egiten. Eta pues gatu nintzen haiekin hitz egiten. Puta madre. Eta, wow, tremendos personajazos, Ni nire pisukide hoiarekin egon nintzen. Xantutxuko Brianekin. Eta hori zen randomena? Ez, randomena agia, baina karo, egon nintzen ezagunak eta divertigarriak guztiak ziren ezagunak. Osea, adibidez egon nintzen Lander Lloyd delako batekin. Konbeiatzen podcastera. Baina kontu bargarriena. Baina nola egon zinen berarekin baldin badago IT-setan? Ja, eske hori kontua, horregatik da, random. Torri zen. Eta ez, baino bitu, esango dut hiru pertsonaren izena, egin ziala kriston ilusioa, aipatu zidatela podcastaren inguran, esan zidaten, eske garo, zure zizu komentatu hau. Ez? Peruleru, dela Mungiako talde hau esan genuena, gortzen zera? Ez. Zuritzen izanaz. Aizearen lagun bat dena, asko gustatu gomen zaiola podcasta. Gero Antxon, Bilboko konpartxakideetako bat, shoutout, musuak. Eta harriari ere, bai, eta esan zidala etorri nahi zuela podcastera gonbiatu bezala. Joder. Bueno, gonbiatu bezala, esan zidan ikustera etorri nahi zuela. Orban, guai, joder, ni postu, osea... Bai. Egoa postuta, autobusean kolatuta. Batu nintzen Aiaraldeko autobusean, bueltan. Aiaraldekoa naiz. Bai. Aiaraldeko karneta daukagu.
Gainera banekien Xabiren lagunak eta Xabire joan zelako itzuli zirela lehenago, orduan esan nuen. Nik uste dut hor daudela 6 zulo. Eta jokatu Hori, zidaten. oso ondo. Jokatu zidaten autobusean, tu, haz un podcast! Autobusean muestan da nimeren de, váyate la boca! Eta nori izan zen? A ber, izanak? Eneko tokero. Oh, sí, como lo sabía, Kaso ondo. Zuzelan. Ondo. Intxatuta egon nintzen, claro, bai. egon nintzen hori, empanadak jaten. Ja. Joan ginen BM-era, eta erosik genituen como 12 garagardoko bat, eta gure kuadriako inork ez zuen garagardorik edan, orduan, ia bukatu nuen ni dena guztia, oparitu genituen batzuk, Bai. baina, Osa, esan behar da, niri begiratu zidaten gaizki aurrekoan, esan nuelako bat erosi genuela, no? Plan de, tio, barruan txosna dago, eta Claro. hemen kanpoan litratzen moduan, baina ez da litratzea, eta nizan nion. A ver, hemen hartuko ditut 10, baina barruan beste, hogei. Claro. Osa, plana zen, bazkaltzen dugun hor bitartean, hartu dituen empana batzu, baskaria hor BM-an, eta... Zer ondo pasatu genuen. Bai, minutu beti ondo. Kolore hartu dugu. Ni harritu nintzen ez nintzela erre, Ja. Segon ginen horrez guzkitan, Nik uste dut ez dakit fokoak zelan favorizituko dira, baina nik ez dakit gorri egongo naizen. Joan, apurtxoa gorritxo. Apurtxo bat. Bai, ondo. Kontzertu guztokona. Kontzertu guztokona, tio, ikusi nahi nuen adurre, baina galdu nintzen. Ni baita. Galdu nintzen, ja batzen zeundenean, baina gero Sembrando Caos, super ondo. Guai. Zamai super ondo, betiko moduan, Nasker, espectaculares, betiko moduan ere bai. Genuela militantzia lehen gordoan joaten. Hombre, titulares. SSS ere bai, espectaculares. Marte Lasarte. Marte Lasarte que te va a contar. Jozituztela eskabak eitaneko abestizarra. Bueno, azken diskokoak. Me encanta. Baina ondo. Oso ondo. Eta Martetaz hitz egiten. Wow! Ni gaur nator hitz egitera espazioari buruz. Marte planetari buruz. Ze, egon naiz irakurtzen, badokat hemen nire ibuka. A City on Mars liburua. Dira, da bikote bat, bi zintzelari bikote bat. Idatzi dutela, hitz egiten, Marten bizitzea viablea den edo ez. Vale. Baina beti puntu komiko batekin. Vale. Orduan, apuntatu ditut holan idei batzuk. Idei asko, daukat Google Drive bat 3 edo 4 horrirekin. Saltatuko ditut asko, bueno, aurreratuko dut, ez dela posible. Ez da posible. Gaur egun, orain, ez 20 urte tartean edo lan, ez da posible. Bueno, hau ateratzen da, Elon Musk eta olako jendeak daudela egiten lan asko, hau aurrera ateratzeko, ze joditu dugu ere planeta. Joditu dute gure planeta, eta joditu nahi dute beste planeta. Horrean, orduan, bueno. Vale, zerratik ezin da, Joan, bueno, hitzein nahi dut pizkat ere historiaz. Bai, noski. Claro, hau guztia dakigu, bidalidako jendea espaziora, hilargian egon da jendea, nazioarteko estazioan oraintxe bertan jende egongo da, seguramente. Baina, aipatu nahi dut, hori, historian bidali zela Laika txakurra, lehenengo biziduna orbitatzen egon da. Eta lehenengo arratoia. Txakurra zen. Ja, baina Carrero Blanco lehenago zen edo erandago. Uste dut hau lehenengo etxan zen. Eta gero, egon ziren, osea, Yuri Gagarin izan zen lehenengo gizona, eta lehenengo gizakia, baina, bera baino lehen, joan zen, itxoin hau daukat apuntatu hemen, eske ditut apunta hauek oso txarto gestionatuta, A ber. Azkar ukitzen dute. Ham the Chimp. Chimp! Tximino bat, tximpanze bat, bidali zuten. Eta izan zen, guztut egon zirela, bi txakur uste dut,
joan zirela eta bueltatu zirela, ze laika ezen bueltatu. Laikaren plana zen, bidaltzen dugu hau, eta aberria pasa. Bai. Baina ez daukagu planik bueltatzeko. Baina, Ursek bidali zuen bitxakur eta botatu ziren, eta dena ondo, eta tal. Baina, estatu batuek bidali zuten tximino bat. Ikusteko, igual gizakiaren antza gehiago daukan animali batek, ea nola gestionatzen duen movida hori. Bai. Movida izan zen, bidali, Baina guztia ilargira. ez, ilargira ez, espaziora, atera, eta buelta. Orduan, hau izan zen superfarregarria, ez ditut argazkirik atera, oza, ikarri, baina, seguramente... Atera, dice, atera. el puto chimel mono. Baina, helduko naiz, bidali zuten, aguantatu zuen, bai, Zurra mitika. aguantatu zuen, lurrak daukan gravitatea baino, 15 aldiz indar hori, Bai. despegan, orduan, espetakular, hori ikusen ez zuten eta de locos, Bai. bueltatu zen, eta egin zioten prentxaurreko bat, tximino bati, Bai. tximino bat, espaziotik jeitsi berri, tximinoa, oiukatzen, jendeari kaka botatzen, eta jendea argazki ateratzen, jende tximp, héroe americano. Espetakular. Hau ez. Eta hori pizkate historia epatu nahi dudana. Hau da, espazioera bidaia eta animalien inguruko datuen txekzioa. Eta orain, gara, terraformismura, ezta? Ez oraindik ez. Zergatik ezin gara espazioan bizi. Bueno, espazioan dago radiazio asko. Vale? Eta radiazio hau guztia irakurri dut neurtzen dela platanotan. Osea, a ber. Zer? Poi, nago guztiak organizatzen nire buruan, Bai. Gu, beti pentsatzen dugu, igual, radiazioa jasatu dugula bakarrik, pues, jo que se, Txernobilen edo zentral nuklear baten. Guztiarekin baita ez da. Bueno, guztiarekin, eta edo zer gauza. Platano batek ere, radiazioa badauka. Ze daukat hemen apuntatuta, la dosis del plátano. Daukat erderaz, baina, bueno. Platano batek dauzka potasio 40. Eta dira isotopo radioaktibo bat da. Vale. Orduan, zein da movida, hori, zuk esan duzu moduan, eguzkitik ere jasotzen dugu radiakzioa eta hori guztia, baina, bueno, hori da, ere, lurrak daukan kanpo magnetiko batek, ez dira heltzen. Heltzen dira bakarrik poloetara, eta horregatik daude aurora borealak eta hori guztia, dira radiakzioa. Baina, gure gunean ere jasotzen dugu radiazioa, zein da movida, txartoratzen diren zelula horiek gure gorputzak hil egiten ditu eta beste batzuk jartzen ditu. Bai. Gure gorputzak radiazio gutxi hori jasan dezake. Bai. Espetakular. Eta zuetxeko wifiak ere ez du radiazioarik botatzen, Esan nire bai. labeak ere bai, ez da zer gertatzen. Amatxo asko maite dut. Baina momentu baten joan zitzaion laoia, eta esan zuen, sartu zuen guru bat nire etxean, nire pisuan, eta erabaki zuen guruari uztea, neurtzea zahori batekin, zerako radiazioa zegoen gure etxean. Zahoriak dira gure aurkitzen. Horregatik esan dut, alako zahori bat, ez dakit alako zer zen, kable bat zen, ez dakit, olako neurtzaile bat, eta nire gelana sartu zenean esan zuen, jode, aquí hay mucha mala energía. Hay una aceleración de la hostia, o no sé qué. Eta esan zion amari, izan zitekela, nik daukat oearen aurrean kristal bat, oza, izpilu bat, eta esan zuen, tipo guru horrek, jarri bat genuela, zapatu barzela. Eta jarri zioten vinilo bat. Horran, egon naiz, azkenengo 8 urtetan, izpilua erabilik gabe, nire galako izpilua, vinilo baten gatik eta energia txarrak ematen zizkialako. Feng shui txarra, zure logelan. Hostia, orain kendu dugu, bastante txarra. Feng shuia da, rollo muebleak eta ordenatzaren zientzia, bueno, zientzia. Fatal. Wow. Etxean egon da guru, horietako bat. Amanizatzen. Ni ezagutzen dut, eta ezagutzen dugu norbait, bere amak gauetan itzaltzen zuela router wifia ze txarra omen zen. Gauetan bakarrik. Eta gauen ez dugunez erabiltzen, pues, wifia kanpora.
Hori, orduan, hau guztia neurtzen da platanoetan. Bai. Osea, platanoak daukan radiazio dosi hori erabiltzen da. Mhm. Orduan, zuk espaziora baldin bazoaz, hau, osea, jasotzen duzun radioakzioa dago 2000 eta 5000 platanoen artean. Vale, ondo. Zu oraintxe bertan, jaten bain badituzu 2000 platano, fua, Da, bien. orduan, hori. Espectacular. Osea, neu ez nuen espero, bapatean, platanoak. Nik ez da. Egia esan, enukan ez da entzuna. Osa, noitu dela fan fact bat. Bai, Trivialetan agartzen zaizun galderetako bat, baino... Claro, bai, liburu honetan daude Vale, alako vale, movida vale. asko. Eta Ze gehiago, ez da ze gehiago. posiblea Marte bizitzea. Bueno, suposatuko dugu, claro, saltatzen ari naiz paso asko, Bai. Suposatuko dugu, badaukagula hor, Osa, patatetara eta mierdetara. gizarte bat. Claro, gizarte horrek aurra joateko, ze behar du, bueno, aurrak izatea. Bai. Orduan, sexu ez da posible espazioan, edo bintzat zaila da, ze, Ja. karo, gravitaterik gabe ez baldin bazaude, pues, ezin duzu sexurik izan. Bai. Hemen joane jarri abizu plus 18, bale? Eso ez dugu, eze harrarek esango, Ez, ez. Txiste bat. Bai, zaila da. Zaila da. Tipo hauek planteatzen dute, badagoela, omen dago, un suit, deitzen, osea, un bientzako traje bat, osea, bi pertsona traje berean sartuta, orduan, naiz eta gravitaterik gabe egon, pues, elkarrekin mantentzen Vale. zara, orduan, sexua posible egiten du horrek, edo, velcro erabiltzea. Cuidado, belkroaren itzulera. Rollo, Osea, eman dizke guain beste vuelta belkroari ja pasatu dela izatera modernoa. bueno, velcroa, eske, erabiltzen da, ni bakarrik, azken aldian ikusi dut velcro bakarrik, telebistako programa hauetan, traje hauetan pegatzeko como... graciosísimo, Muchísima gracia. Hori proposatzen dute. Vale, suposatuko dugu, emakume bat, haurdun dagoela. Ez dakigu zer gertatzen den hor. Osea, inork ez da haurdun egon espazioan. Baina, pues, bueno, eraman dituzte... Bidali dezagun tximino bat. eraman dituzte animaliak. Aurdun bat. Eraman dituzte animaliak haurdun espaziora. Eta arazo asko egon dira. Osea, haurdunaldian, pues, arazo asko egon dira, pues, asko hil egin dira, edo hormonekin arazoak egon dira. Eta, vale. Eta gero, probak egiteko, ez da etikoa, haur bat, jaio berri bat, ara bidaltzea. Zein da soluzio bat? Ikusi duzue Mickey 17 pelikula? Bai. Buenísima. Bari, eta klon batzuk eta kloakil. Hori da, osea, utikan etika eta moralitatea, eta eraman... Baina, klaro, klon bat baldin bada? Bai, klonatzeak izaki bat da, ez dena etikoa. Ja, txega, hasita. Baina hori... kontua da, nik martetaz ez dakidala asko, eta espazio munduaz ez dakidala asko. Dakidana da zientzia fikziotik ikusi dana, eta... Eta gero ere... interesatzen dagoen zerbait. Osea, orokorrean, en plan de... Ez daukat, en plan de, joan gaitezen Martea bizitzera. Osea... Ja, ni ez nuen pentsatu, baina entzun nuen agertu zitzaidan Instagramen liburu hau. Interesgarria, eta jakien jendea irakurtzea, Osea, uste dut, publiko guztientzako aproposa dela, osea, ez dute zer lokorik asaltzen, eta oso eroa dena asaltzen duten nahiko ondo, eta ulertzen da. Gero, esaltzen dira, psikologia aldean, eta ikusi dena astronautekin eta askok dirudienez, claro, daukate espiritu bat, eroien espiritu bat, handaude espazioan, labore oso garrantzitsu bat egiten, orduan enfermedade askoren baitan gezurra esaten dute, ze bazaude txarto gaixorik eta ekartzen zaituzte lurrera berriz. Orduan askok isiltze egin dira, orduan lehatu daiteke.
Gero, txofargarria iruditu zait, Mhm. deskribatzen dutela astronauta askok daukatela perfil Ned Flanders. Direla, confiables, aburridos y equilibrados. Gu bezala. Gu bezala, justo gu bezala. Ni Ned Flandersekin daukan antzekotasun bakarra da eskertia naizela. Oia. Nire arrebak beti zoriontzen dit eskertierren egunean, ikusi zulako Los Simpson ikusten. Eta Ned Flandersek daukelako zurdoriuma Bai. dela Egia esan, izan zara, eskertientzako. bizitzan ezagutu nuen lehenengo eskertierra. Bai, que ilusión. Bai, eso que te digo, chaval. Eta hain ez naiz hain eskertia. Ez, ambidestroa zara gehien bat. Bai. Baina, bueno. Hori, eta dirudienez ere, espazioan egon den jendea, behar du como lurreko elementuak bizitzea, rollo euria, Internetan deitzen dena tokarri erba. bai, Bai. ba hori behar dute. Eta bestela geratzen dira tarumba. Osea, karo, gu egon gara, orain dela, zenbat daramagu, orain dela 20 minutu, komentatu dugu, 20 minutu! badaramago ja 20 minutu. Komentatu dugu, ze ondo, ja ez dago euririk, udaberria, eta hori. Eta espazioko norbait egongo da, en plan de, joder, euria behar dut. Egon badila bi hilabete laudio. YouTubeen euri zarata jartzen. Eta hori behar dutela, en plan, hori. Behar dutela ere, roi janariarekin ere, saleman behar dutela, como janari freskoa. Luzerako ez da, ez irauten. Eh? Luzerako ez duela irauten. Ez, claro. A ber, nik de Marcian ikusi dut. Ez dauka beste informaziorik terraformismoaz, eta Horretik esate dut, iruditzen zaitain gauza idilikoa, en plan de, urrengo pausua, gizakiaren urrengo pausua, ez da. Ez da. Pausu asko zentzu nagoa daude munduan. Ez dut uste, orain, mundua dagoen egoeran, eskatu bar garenik, martetaz. Ja. Zeba, bastante papeleta gorda daukagu hemen. Eta de puta madre. Ez, baina bai. Ez dakit, gai interesgarri ditu zait. Osea, liburuarekin asko ikasi duzu orduan, no? Ez dut amaitu oraindik. Ez duz amaitu oraindik. Hau izan da... Igual daukala twist bat, igual esate izut azkenen gorrietan posible dela martera jotea. Bihar goaz. Bihar goaz. Hau irakurri badin baduzu, otsaila... Emaztea aurdungo dut eta espazioera botako dut zientziaren izenean. Oso, no. Bai, listo. Orain, zeirotasuna aldatzeko. Bueno, aipatzeko, eske badakizu zer dagoen, Portugaleteko merkatuan egite dute pintxopote zientifikoa. Eta da alako zerbait, zukin duzuna oraintxe bertan. Da, pintxopote bat ostegun baten, guztut ostegun batetan dela, eta eramaten dituzte gai konkretu bat etxasitza egitera jendea. Eta daude, merkatuaren baita... edo adituak? Adituak, bai, adituak. Zerra, nina torrona. Adituak. Zuzatu zen post de, no aditu. Baina, adituak eramate dituzte. Gaia hitz egiten dute eta interesa duen edo nor hurbildu daiteke hitz egitera gaiaren inguruan. Baina kontua denez gehiago pintxopote bat, eta gai finko batekin, pues, interes zientifikoak eta kontrastatzeko leku bat omen dela. Edo hori esan didate, eta horretarako pagatu nintzen. Laugarren zuritotik aurrera denak terraplanistak, Eta interesgarria da, igual egunen baten joan gaitezke. A ber, ostegun baten ez den, eta... Ojalá ez den ostegun baten. Bueno, bai. Bueno, hartuko dut orain. Hori, ez dakik nola konektatu hau, baina, bueno... Ez du egin behar. Orain, esango bana da, hau dela, claramente, nik prestatzen duan momentu hori, rila egiteko nik. Orduan, enfokatuko gara oso ondo, jarriko gara ondo, gero rilean agertzeko ondo, eta hasiko gara nire sekzioarekin. Zuk aitor behakizu, betian ikuki duala, alako hurbiltasun bat berriekiko. Beti, kasetaritza mundua gustatu izan zain, eta ez naizen alorperutatik joan inoiz. Baino, gustatzen zait gainera, eskualdeari bere balioa ematen dioten berri batzuk ekartzea gure podcastera. Eta hoiekin hasteko, zoriondu behar ditut, bueno, edo berriekin hasteko hobeto, entzun du klikat esan du, sartu da. Garra dut, zoriondu nahi nituen, gure etxe hau partekatzen duten profesional huts batzuk. Azkenengo hilabetean,
neguko joko olimpikoak izan dira, eta hemen eduki ditugu, etxe honetan, aiaraleatik zuzenean emititzen, lehengoa zeintzu dira, Ane eta Xabi eta munduko kurlin partidarik interesgarrienak, Xabi eta Aitorren eskutik, hor egon dira, orduak eta orduak esanez, harri batek beste harri bat jo duela, eta ze ondo eskobatzen duen bata bestea. Aurten mobila egon da, Bai, badakit. Vale. Eta? Kanadako tipo batek trampa egin duela. Horea. Bultatu duela harria, eta gero behatzarekin, taka. Hor egon ziren. Atea zuten metro bat, eta esan zuten, txamal. Pantailan neurtzen, Ez que Euskarak bardu hori. Euskarak bardu kurlinaren kontaketa bat, ez, horren kontaketa. Beste neurketa sistema berri bat, Bai. Pulgadak ez, metroak ez, jo que se. Bananak. Beste bat, bananak. Eta bestea, Heated Rivalry ikusi eta gero, Rivalry. Ez da filologiarik. Ane eta Izaro. Nina Arreba. Eta Ane. Hor egon dira. A ver si se besan. A ver si se besan, os dejo que llegue. Lo que se pelean se desean, Horixe. Eta Zeran idatzi fanfiction bat, hauek lehen interneten gatzen ziren, baina orain dira... Rekatu, Zapazainekin 50 sombras de Grey zela... Bueno. El Crepúsculoren fanfiction bat interneten zegoela, eta inbeste gustatu zitzabin jendeari, ze eratu zuten da liburu atera zuten. Baina, hori hau, ez duzu ingo duzu, esken nia gertu zait asko, azken boladan, rollo, 50 sombras de Grey, ez bestea, Ellen DeGeneres bota zutela kalera, bai, Crepúsculo batik. Ez, por el 11S. Bai, baina... Ez queda fua, Beste egun batetan, ekartzen dugu hori, ekartzen dugu eskema guztia. Asaldu dezaket orain, 5 minututan, Asaldu orain. Vale. Iraiak 11, 2001, Estatu Batuetan, gertatu zena. Gerard Way, komikilari eta musikari bat, oso impactatuta geratu zen, ze ikusi zuen hori zuzenean, eta montatu zuen My Chemical Romance banda. Bai. Ez baldin bagu ezagutzen, bandaza, espetakular. My Chemical Romance, retrosotisteak eta hori guztia, eta atea zuten Crepúsculo horren alorrera. Bai. Edo, como que idazlea inspiratu zuen, eta hori guztia. Giro guzti hori ba. Eta hor, sartzen zarazu, esan duzuna, egin zutela, como fanfiction bat, Horia. piloa jendeari gustatu zitzaiola, aldatu zieten izenak, eta hortik atera zen 50 sombras de Grey, 50 sombras más oscuras, eta Dakota Johnson, no? Hori, Dakota Johnson. Dakota Johnson joan zen Ellen DeGeneresen programara, hori da. Esan zuen, salatu zuen, lehenengo pertsona bezala, Ellen DeGeneres zela pertsona gaiztua. Zela batera atsegina eta gazi tartatzen zituela langileak. Hori da. Ellen DeGeneres kantzelatu zuten, eta Ellen DeGeneres atera da, azkenengo hilabetean Epstein paperetan, eta jarri dioten ez izena da, fama munduko kanibalik handiena. Te lo juro. Uste dut esango zenuela Ellen degenerada edo... Ez toka motarik, baina bueno. Espectacular, Berriak. Berriekin jarraituz, zein da hirugarrena, Joane? Azkenengo astetan ez dakit ikusi duzuen, baino gu atope gaude, Grupos Reunidos eta Maderasen grebekin, eta indar guztia ematen diogu hemendik, baina egia da, sortzen ari dela fenomeno bat, greba mundu honen inguruan, ulergarria dena, ze da errestasun bat eman diogu gizaki hoi eman diogu geure buruari erraminta bat dela adimen artifiziala. Eta adimen artifiziala oso erresa da, erabili dezakelako edo zeinek, eta Maderas eta Tubos Reunidosek erabiltzen dira berezeki, eta horrek eragin duena da, Maroñoko urtegia 120an jeistea, erabili den urkanteteto guztiagatik. Guzti honetan zegoen jarrita. Defendatzen... Osea, greba guzti hauek defendatzen ditugu, baina ezain beste. Ez, grebak bai, adimen artifizialen erabilera mugatu daiteke, baina ez naiz hor ni esateko grebalari bati mugatu behar duela bera adimen artifizialen erabilera, porque sería de pedante total. Bueno, ez. Herramienta bada, erabili dezala. Baina ez da que me da la vida. Ja, claro. Kartelak egin behar dira, kanbarekin, eta bideoak, bueno, memeak baldin badira, eta baldin badira. Que me da la vida, rollo, Trump deitzen telebistara
Ez izen batekin, ez duzu ikusi? Bai. Ah, vale. Eta jarraitzen adimen artifizialarekin, ez dakit urrengo azi joan edo ez, igual ez. Aurkitu duana. Aurkitu dut Instagramen. Ah, baina ez duzu zuk egin? Aurkitu dut Instagramen. Ah, vale. Bai, toka pakentu. Eta gaiarekin amaitzeko, zeitorrak eta komentatu izan duguna da, justo, hasi baino lehen. Ja, vale. Naskatuta gaudela jaterian, eta ez naskatuta, beraiekin, baizik eta naskatuta gaudela, inbesteko Ja, vale. bola ematearekin. Osea, Ja, vale, mesedes eta favorez. ostiralean, zuta biok geunden, kaina batzuk hartzen, eta begiratzen momentu horretan Bilboko keda segertatu zen. Baina, bueno, amaitzeko honekin orozkora iritsi da tenianen gaitza, eta orozkon keda daukagu 28an, jarri dute. Bai, 28an jarri dute. Sin más, amaitzeko tenianekin. Hauek izan dira, hilabete honetako berriak. Batemak geratzen zait, edo... Bueno, es purria. Beste egun batean kontatuko ditugu gaztea zarietako kontuak. Gai hona da. Bai. Kontatu behar duzu beste zerbait marteren inguruan? Ez. Zeba minutu dara matzagu? 31. Ze ondo. Claro, ni luzatu nahi asko, txapa handia bota dut. Intziso bat. Ikusi duzue Orozkon kenduko dutela sot. Bai. Bai. Oso tristea. Guk ezagutzen genuen lehenagotik. Kultura lapurtzen ni bai ezagutzen Jode, bai. Niko izan daitekela sot aialeleko puntalde baten izen guapísima. Sot. Bada. Jarri, jo que se diresi bat edo. Zetarako. Elegante dagoenean. Not dauka dieresia, ja. Notek dauka dieresia. Ez dugu jarri behar. Ez da dieresia. Da oa como tachatuta hori. Filologoa naiz eta egiten dizkia zuen galdera bakoitzeko gaiz txarrago geratzen, Nik ez dut galderarik bota orain, Ez du galderarik bota. Nire karrerako titulua tombola batetan tokatu zitzen. Eta nire jefek ez dakite hori. Daukazu, baina paper txarrean imprimatuta, Bai. Komuneko paperan imprimatuta. Idatzeta, egiten bali maduzu horrela atzamarrarekin mugitzen da pixkat Espainiako zigilua. Ez du, erregaren firma da, txarto egin da. Froilane firmatu du. Falsifikao, Gurasoen notita bezala. Zigara made in laudioarekin. Asi zarete. Zigara bilerak egiten. Bai, garrantzitsua. Justo amaieran egitea promo bat, ia agurtu dugunean bialdiz podcasta, seinale txarra da. Agurtu du? Ez, baina hor jarrituko dugula, vale? Ideia dela alik eta jende gehiagoen hurbiltzea. Eta hobeto planifikatu dagoen, denbora gehiagorekin... Planifikazioa txarra izango dela, nik egingo dudalako. Baina edizioa nik ere egingo dute edizioa eta... Hori bai, hori ondo, Jon. Zuk daukaz, ni naizela, zelan deitzen da hori, zarenean lan bat eta intrusismo laborala. Intrusismo laborala. Nik zuen intrusismo laborala egiten dut, Joane. Joane, hitz egiteko mikro behar duzu, eta badakizu zarelako soinu teknikari. Nahiak editatzen ditu, baina, bueno, orduan nahiari intrusismo laboral. Hori, xaraut nahia, eta xaraut guztioi, Xarau Joane, bestela jartzen. Xarau Joane, xarau aiaraldea guztia, eta, bueno... Toma pasako, urrengo astean bilatuko dugu, konbidaturen bat edo ez. A ver. Gure kontua da, bai. Baki zuza ezaten dudan ikasko, ezta? A ver, dijo un ciego, y no vio. Venga. Agora hor